Koro Mendieta, Arratsaldeon. Alfred Zabar, Arratsaldeon, bai. Zer moduz, ondo? Ondo, San Beharko. Aizu, zergatik gaude hemen gaur? Zertara etorri gara? Ez dakit ziur, Euskaraldian parte hartzera, uste dut. Eta zergatik parte hartu behar duzu Euskaraldian? Ni batez ere, etxetik hasiko naiz Euskaraldian parte hartzen. Seme-alabekin, oso garrantzitsua dela eta. Euskaraldian parte hartuko dut, Euskara sustatu nahi dudalako. Eta zuek? Nik, gustatuko litzaidake Portugaleten euskara gehiago entzutea eta nire hizkuntza, ni hobeto hitz egitea, hobetzeko, ez? Ni hasiko naiz kuadrillan parte hartzen. Naiz eta guztiok euskaldunak izan, 24 orduz ez dugulako euskaraz egiten eta guztiok elkarrekin ez dugulako euskaraz egiten. Eta posible da Portugaleten euskaraz bizitzea eta horren alde egin behar dugu beti. Bai, nire eguneroko tresna euskara da, lanean, eta etxean askotan bai, baina nire gustatuko litzateke kalean ere ikustea eta entzutea, horrezgatik.